Lanean jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diat egin nahi. Ere izango aiz zerbaiterako gai, tengo aldia gu iklanetan ikai. Urbana izean da irria ortean, odatu dantzak Cuando la fiesta empieza, Prendas deportivas y auna. Participantes que habéis tomado parte de la carrera de cadetes, hay unos responsables en este momento en Teta. Todos maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri. Zu zaitut negu beltzean, eguzki epen zuri. Sargori denean berriz, maitasunezko euri. Maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri. Google garri zenbait kontu eta Jorge Goldenstein, acaba de cruzar meta Goldenstein. Bueno, miren, Marcos de ventanas protegerá su vivienda en un gran porcentaje de frío y aire. sí. Un poquito atrás. munduan beste asko legez, bizigera bezigeranez. Gu bezaino bizi denik gutxi delako ustez. Badago eta bonbon, ez balego egon, ondorengoak konpon. Progresoak zerron, egin ote dion, naturari aspaldion. Ero merian, bizigera bizi, guztiak gura dauka. Ero merian, harina. Hauteskundeak dira hemen, urtean lau aldiz bederen. Aurretik denak irabazle, eta berdin ondoren. Emaztu botoa, ez izan tontoa, horren bestekin nahikoa. Izan praktikoa, demokratikoa, botazazu betikoa. Ero merian, bizigera bizi, guztiak gaura dura. Ero merian, zirko honen erdia.
Abazizketatik moztura, hauta munduaren itxura, erdiak beste erdiari egiten dio burla. Gorbatxof Bushi, milaka goraintzik, kendu ditzen bi misil. Bushi Gorbatxofik, erragofik, kendu itzakak lehen bizi. Eromerian, bizigera bizi, guztatura uralaka. Eromerian, zuen erretania. Eromerian, bizigera bizi, guztatura uralaka. Etxean ikasiak ez zaizkidak bere alakoan hartuko, badakik nahita ezin okerra izan eta zuten zen gaitza, lagun oratuak ametxetatik arrokiratxa. Ez badu kirol, izkerditu nahi inguruan, maitia iaiz, nere besamota, ere maite milarrien truke. Begirada miopearen moztasuna besterik eskatzen ez duena. Txepelaren egoa iztergelak ez zintzo egiz, honen iparrorratzak hautsi dizkik da benerako irezak, maitia ibaia ez nere besamota, irezak provokatzen nau, ene buruati egiten nau, maitia iaiz nere besamota, ene maite milarrien truke. Momentu honetan helbugatik igarotzen, zer pasatik dena azkenik, horte helbuga gurutan. Carlos, suelta, Carlos. Vale. Zer metrotan baita ere Euskadiko txapeldun ordea dugan, eta Gipuzkoako rankinean lehena da 200 metrotan. Bi aldendar gaztetxo eta aspektu hauetan txalaberoan mesedez. Hortzen, beso lakona, haute ditugu, irukote txapeldunak kalende baina. Hortzen ditugu, lehena eta txala gero bat. Sociedad Deportiva Euskalduna eta Sarria Ere Ugartek elkautzen elastiko presidenteak eskaintzen du. Hotel Jordi Sarria jasoko du. Entonces, Joki Musika. Horten txapeldunak eta Sarria Potirik. Eta iruko dedikaioni, txalo, bero de bat ezin gutxi, Joki, gutxi. Zarrera txalo, bokatzen. Txalo, bero bat eretzen dutera guaik ere, bera bat eretzen Saria, zepedak eskeniko du, handengo txirrindulari eskolatik. Hortzen, simpatiaren sariduna, bere saria altxatzen. Sarionak.